Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, pantailan izenburuan ikus dezakezun bezala, bale? Wifiaren inguruan hitz egingo dugu. Ez da arraroa wifirekin arazoak izatea, eta arazo hauen inguruan hitz egingo batez ere, nola konpondu edo nola arazo horiek ez izan, bale? Nolabait puntu hortara iritsi gabe. Beti bezala, zalantzaren bat edo baldin baukazue, komentarien atala daukazue zalantza horiek planteatzeko, noizean behin begiratzen jango naiz, eta zalantzak argitzen saiatuko naiz. Gaur egun, interneterako konexio izatea behar beharrezkoa da lanerako, entretenimendurako eta komunikaziorako. Hala ere, erabiltzaile askok konexio arazo sarriei aurre egiten diete. Lineako orduerak eten eta ondorioz produktibitatea geldiarazteko. Jarraian, wifi seinalea ahuldu dezaketen faktore batzuk agertzen dira. Baita konexioa hobetzeko aholkuak ere. Azkenean, internetera konektatzeko modu ezberdinak dauzkagu, wifia horietako bat izaten da, eta beste bat adibidez, kablea dela esan dezakegu. Ahal izan ezkero, nire gomendioa beti, kablea erabiltzea da. Arazo gutxiago izaten dira kablearekin, hortik hasteko. Arazoa da, kablearekin konektuali izateko, instalazio bat behar da, eta kasu guztietan ez da posible, eta kasu hietarako wifi erabiltzea normala da. Beraz, kasuz kasu aztertu beharko litzateke zein da gomendagarriena, baina ahal izan ezkero beti kablea, eta wifi izango litzateke horrengo aukera. Gaurkoan wifiaren inguruan hitz egingo dugu. Gure wifi seinalea ahultzen dute faktoreak. Seinalea, azkenean wifi seinalea radio seinale bat da, beraz airetik transmititzen den seinale bat da, beraz mota hontako seinalei hauei gauza asko nolabait afektatzen die. Ez dakit badakizue, baina espektro elektromagnetikoa edo horrelako radio seinaleak danak nolabait regulatuta daude herrialde gehienetan, eta telebistak frekuentzia batzutan funtzionatzen dute, irratiak beste frekuentzia batzutan, sateliteko seinaleak beste frekuentzia batzutan, eta horrela seinale guztiekin. Kasu honetan, wifi seinale hauekin ere, berdin gertatzen da, wifi seinaleak funtzionatzeko frekuentzia zehatz batzuk daude, eta frekuentzia horietan funtzionatu beharra daukate. Seinale hauei gauza desente afektatzen die, kasu honetan edo nolabait faktore bat, seinale hauei afektatzen dena, routerren gainberotuak. Bideratzailea dela routerra gehiagi berotzen bada, gailuak erabiltzen den bitartean, bero gehiagi sortzen duenean, eta horrek gaizki funtzionatzea, eta ondorioz deskonexioak eragin ditzake. Azkenean aparatuak, bai routerra, bai telebistak, bai ordenagailuak, nolabait beti ventilazioko zulotxo batzuk izaten dituzte, alde batetik airea hartzeko, bestetik aire bero hori nolabait ihes egiteko. Beraz, lehenengo kontu beharra daukagun gauza da, aparatu hauek ez tapatu, zulo horiek ez tapatu, bero hori, nolabait sortzen duten bero hori, ihes egiteko aukera hori izan dezaten. Beraz, hori hasteko. Bestaldetik, aparatuak ez baditugu inoiz itzaltzen, beroa sortzen da, bakarrik piztuta egon da, baina erabilpen asko ematen diogunean, oraindik askoz gehiago berotzen da, eta horrek ere eragin dezake aparatuak okerrago funtzionatzea. Elektronika munduan bai hotza da, bai beroa handia, ez dira
ez dira elektronikaren lagun onak, bale? Bueno, hotza pixkat gehiago bai, ze azkenean berotze prozesu hori nolabait horren kontrakoa da, beraz ez dio uzten berotzen, zentzu horretan ondo, bale? Baina hotza ez da baterian lagun ona. Eta normalean gaur egun elektronika munduan, beti oten da bateriaren bat, eta, bueno, elektronikako komponente batzuk, hotza temperaturaren arabera, ondo jasaten dute, baina temperatura batetik aurrera, kasu horretan, ez du ondo funtzionatzen, bale? Beraz, esan dezakegun gauza da, beroak orokorrean, kasu honetan wifi aparaturerako, routerrentzako, ez dela ona, bale? Bueno, routerren kokapen hau ere oso garrantzitsua da, bale? Niretzako begiratu beharko genuken lehenengo puntua hau izango litzateke, bale? Gure wifi seinalaren indar eta egonkortasunerako gakoa. Routerra txokoetan edo altzarien azpian jartzen badugu, seinalaren distantzia eta potentzia murriztu ditzake. Bale, bueno, azkenean daukagun routerra danak ez dira berdinak eta ematen duten wifi seinale hori potentzia konkretu bat dauka, bale? Eta gauza da, segun eta nun jartzen dugun aparatu hau, seinale hori azkenean eten egiten da, bale? Lehenago eten daiteke edo ez. Azkenean proba batzuk egiten dira laborategi batean, kasurik onenak planteatzen, eta hor distantzia bat lortu dezake seinal hori, baina beste goz bada eguneroko kasuetan. Azken laborategi batean, kasurik onena da, wifi seinale ematen duen aparatua routerra, eta routerrak ematen duen seinal hori jasatzen duen aparatoren artean, ez dago oztoporik, hori izango litzateke kasurik onena. Eguneroko kasuetan hori ez da gertatzen, inoiz. Zergatik, etxe batean, altzariak dauzkagu, ateak dauzkagu, paretak dauzkagu, beste, liburuak edo zein dekorazioko gauz bat izan dezakegu hortik, eta azkenean routerra etxeko puntu batean jartzen da, honek wifi seinale ematen du, eta bidean dauzkan oztopoen arabera, seinalea urrutigo iritsiko da, edo ez, da potentzia handiagoarekin, edo ez. Horren arabera, erabiltzako garaian, errendimendu handiagoa izan dezakegu, edo ez. Beraz, routerra ez dezagu armairu baten barruan sartu, ez gauzekin tapatu, zentzuz lehen esan dugun bezala, azkenen airetik bialtzen da edo garratzen du wifi seinale hori, beraz bidean topatzen duen edozein oztopo seinalearentzat nolabait ez dio onurak harriko. Azkenean erreka bat hartzen badin badugu adibide gisa, errekan ura goetik bera pasatu alizateko, bidean oztoporik ez baldin badago, segituan eritsiko da, indarrarekin, bidean oztopoak jartzen baldin baditugu, ura azkenen eritsiko da, gravitatearen ondorioz, azkenen iristen da, baina asko zindar gutxi horrekin. Wifi seinalekin ez da hori gertatzen, gravitatea ez dagolako hor, beraz, iritsiko da, iristen den puntura arte, seinale hori ahultzen baldin bada bidean, seinale horrek egingo duen distantzia laburrago izango da. Oztoporik ez baduka, urrutigo iritsiko da, eta kasuenara asko hobeto. Beraz, gauzaiek ere ondo planteatu behar dira, wifi edo routerra instalatzen diguten momentuan, Movistar, Euskaltel, Digi, teknikariak instalazioa egitera datozenean, galdetuko digute, eta zuk nun jarri nahi duzu routerra, edo zer erabilpena nahi duzu, horren arabera, erabakitzeko routerra nun jarri, edo routerraz aparte beste aparatu behar dugun edo ez, wifi seinal hori nolabait
errepikatzeko edo horrelako zeo zer, bale? Bueno, beste kasu bat izan litzateke gailu gehiegi konektatu izate, bale? Gailu asko gure Wi-Fi sarera konektatu daudenean, errendimendua murriztu eta deskonexio sarriak eragin ditzake. Gailuen kopurua handitu ahala, banda zabalaren lehiakidek sarearen kalitateari eragin die zaiokete. Bueno, zer gertatzen da azkenean instalatzen diguten routerra normalean ez dugu guk aukeratzen, bale? Hori kontratatzen dugun zerbitzuaren arabera, teknikariak jartzen dugu routerra eta punto, bale? Eta beraiek jartzen dugute router hori. Router hori azkenean alokairu moduan izaten da, beraz, zerbitzua bajaren bat honen, routerra itzuli barra dukagu, eta bar, bale? Bueno, jartzen dizkiguten router horiek, ez dire izaten puntako routerrak, egia da, azkeneko urteetan, orokorrean danako beto dituztela jartzen dituzten router hauek, bale? Baina, ez dira puntako routerrak, bale? Eta hemen lehen esan dugun bezala, geroz eta gailu gehiago aparatu berdinera konektatu, aparatu hori, router hori, aparatu guztietara Wi-Fi seinalea emateko gaitasuna izan beharra dauka. Gaitasun hori ez baduka, arazoak sortukira, batez ere erabilpenaren arabera. Danak YouTubeko bideoak ikusten baldin baude, o Netflix ikusten baldin baude, horrek suposatzen du Wi-Fi seinale horrei, nolabait informazio asko eskatzen ari garela aparatu guztien artean, bale? Eta ez da gauza berdina, webgune baten navegatzea informazio bat bilatzen edo bideo bat ikustea. Informazio horren eskaera eta oso desberdina da, bale? Beraz, geroz eta aparatu gehiago konektatuta izan router hori, 3 aparaturekin batera danak momentu berean interneten erabilpen hori egiten, segura asko ez du arazorik izango, bale? Baina 10-12 aparatu konektatzen baldin baditugu, 3 telebista, 3 telefono, konsola, garbigailua, hotzgailua, azkenen etxeko domotika geroz eta aparatu gehiago konektatu, arazo gehiago izango ditu aparatuak, routerrak, guzti hori batera kudeatzeko, bale? Zeren, lehen esan duan bezala, jartzen dizkiguten router horiek, ez daude prestatuta 20 aparatu Wi-Fi bidez momentu berean mantentzeko, bale? Eta gauza horiek ere, kontuan izan behar dira, gure etxean interneteko instalazio bat jarri behar dugunean, bale? Beraz, kontuan izan, zenbat aparatu konektatzen dituzunuen, zer momentu batean konexioa moteldu egiten baldin bada, segura asko horren ondorioz izango da. Bale? Aparatu asko, momentu berean, danak interneteko erabilpen hori egiten daude, eta horrek suposatzen du karga handi bat routerrarentzat, eta routera ez da dana batera kudeatzeko gai. Bale? Beste gailu batzuen interferentziak ere afektatzen du. Lehen esan duan bezala, Wi-Fiko seinaleak aire bidez transmititzen dira, baina Wi-Fiaren seinale horiek ez dira bakarrak. Eta, Wi-Fi seinale asko danak ez dira interneten erabiltzen, baina Wi-Fi seinaleak ere badira. Baina Wi-Fi seinale eta aparte, beste seinale asko daude, espektro elektromagnetikoan, eta Wi-Fi seinalei afektatzen dietenak. Aririk gabeko telefonoek, mikro-uinlabeak, Bluetoothak, Bluetooth gadgetak, inguruko lanak, sareak diala, interneteko sareak, guzti hauek azkenean espektro elektromagnetikoan funtzionatzen dute, berak nolabait, eta Wi-Fiko seinalei afektatu egiten dira. Beraz, seinale asko baldin baude espektro elektromagnetikoan, danak jasan dezakete arazoak.
batzuk, beste batzuk, baino gehiago. Eta hortarako adibidez, wifi munduan, vale? Gero aipatuko dut, vale? Baina wifi-a konfiguratzeko momentuan, badaude 2.4 gigahertzioko frekuentziak, 5 gigahertzioko frekuentziak, eta toki batzutan ja 6 gigahertziko frekuentziak ere erabiltzen dituzte wifi sistemetarako, vale? Eta segun eta zertarako, komeniagarrigoa da frekuentzia bat erabiltzea edo beste bat, espektro elektromagnetiko hori hobeto datorkiolako beste bat, baina, vale? Danak daukate alde on bat eta alde txar bat, vale? Danak ez dauzkate ezaugarri berdinak, hori ere aipatu beharra dago, baina, bueno, geroago hitz egingo dugu honen inguruan. Bueno, arazoak ISP-arekin eta modenarekin. ISP-a da, Euskaltel, Movistar, Digi, Orange, vale? Hau da, interneta kontratatzen dugun enpresa, hori da hornitzailea, vale? Edo ISP-a. Vale. Askotan wifiaren arazoak interneteko zerbitzuen hornitzailearen edo moden zahar baten errua direla pentsatzen dugu. Sarremozketek aldizkako mantentze lanek edo aurreko belaunaldiko moden batek deskonexioak eragin ditzakete. Vale, bueno, hemen geroz eta gehiago hornitzaileak bere lana behar bezala egiten ari dira eta kliente batzuk moden kable moden routerra deitu nahi dezuen moduan, vale? Kasuaren arabera desberdina zen daiteke, baina kontzeptu bezala behintzat dena berdina dela esan dezakegu, naiz eta horrela ez izan. Beraz, jartzen diguten aparatori zaharra denean, kasu hauetan hornitzaileak aldatzen ari dira, vale? Poliki ezin dituztetanak batera aldatu, vale? Baina poliki aldatzen saiatzen dira, vale? Baina, izan daiteke, internetin arazo daukagunean, kasu honetan, hornitzailearen arazo bat izatea. Mantentze lanak egiten ari direlako kalean, eta horren ondorioz, gure eraikinaren konexioak afektatuta egongo dira. Vale? Edo uholdeak egon dira, kalean dauden ekipoak izorratu egin dira, eta ondorioz ere, gure konexioak izorratu egin dira. Vale? Beraz, kasu batzuetan, edo beraien aparatua jartzen duten router hori ere, izorratu egin daiteke, edo zer bazatik, azkenen makina bada eta makinak ez dira betirako, bale? Eta hori ere gertatzen da. Ez da egunero gertatzen, baina noizean behin gertatuko da, kasu horretan zerbitzu teknikora deitu barra dago, kasu honetan hau ez da pizten, kablea ondo begiratu dut, beste entxufatean probatu dut eta ez da, oraindik ere ez da pizten, bale? Orduan, kasu horretan, zerbitzu teknikora ditu beharko dugu, beraiek probatzuk egitea eskatuko digute, eta horren arabera erabakiko digute tekniko bat bidali, ez bidali, aparatu bat berri bat bidali eta guk instalatu, edo kasuaren arabera, bale? Bueno, horrela jarraituko dut, zalantzarik ez diazue idatzi oraingoz. Vale, konexioak hobetzeko aholkuak. Hauetako batzuk dagoeneko aipatu dizuet, vale? Routerraren kokapena, hau da, niretzako punturik nagusiena. Hasi beharreko puntua, hau da, vale? Etxearen erdian jarri behar dugu, leku guztietan estaldura homogenoa izan dezagun. Ez du sabaian egon behar, ez da lurrean ere, eta ahalik eta oztopo gutxien egon behartu inguruan, vale? Lehen esan dut, azkena wifi seinala ere bidez transmititzen da, beraz, wifiko seinali hori ematen duen aparatoren artean routerra dela, eta wifi seinal hori jasotzen duen aparatuen artean, izan daitekeela telefono bat, tablet bat, ordenagailua, edozein aparatu, vale? Horren artean, ahalik eta oztopo gutxien egon beharra dauka. Claro, azkenan, etxe karratu bat balin badugu, distantzia berdina, bai hartatz batean da, bai beste hartatzean, kasu honena ez zer izango litzateke routerra etxeko erdian jartzea eta horrela badakigu seinala iristen dela etxeko 4 paretetara, vale? Baina errealitatea da, kasu horiek ez direla existitzen, vale? Hemen eskuilan daukaz irudi bat eta hori izaten da eguneroko kasu bat, ezan dezago, vale?
routerra ezin baldin badugu etxeko erdialdean jarri, interneta etxeko beste puntura iristeko baude beste sistema batzuk, wifi-arekin funtzionatzen dutenak, bale? Wifi mesh horrelako sistemak montatu itzazkegu, etxean espazio guztiak wifi-arekin bete ahal izateko, bale? Baina guzti hori aztertu beharra dago wifi-a jarri baino lehenago, bale? Hau da, nun jarri nahi dugu hasierako routerra, seinale hori iristen ez baldin bada, logiko nadalako da, bi pixuko etxe badokagolako horrelako zer, kasu horiek planteatu beharra dara, ze azkenean gauz batzuk aldez aurretik badakizkigu. Seinale iritsi behar da alde bat bestea, ez, distantzia oso handia da, oztopo asko de seinaleren bidean, beraz, badakigu ez dela iritsi behar, beraz, beste alternatibat behar dugu wifi-a beste puntaraino iristeko, bale? Gauz batzuk aldez aurretik ja planeatu egin daitezke. Beste gomendapen bat izan daiteke aldatu wifi sare izena, bale? Wifi sarearen izena SSID ere deitzen zaio teknikoki, bale? Beraz, wifi-etara konektatzerakoan, badakizue nola begiratzen dugu wifi lista, bale? Inguruan detektatzen dugu wifi listak. Beraz, bertan agertzen direna dira SSID-ak, bale? Sareen izenak. Hori aldatu egin dezakegu, ze normalean instalatzen diguten sarearen izenarekin geratzen gara, eta horre bizilagun batek eta bestatek duen izenen artean ez da desberdintasun handirik egoten. Beraz, gurea ondo identifikatzeko, ondo egoten da izen hori aldatzea, bale? Horrekin batera, wifi konexioak, gomendagarria da pasaitza izatea, bale? Hasiera batean ere pasaitza kartzen dute, baina nahi izan ezkero pasaitz gabe ere utzi daiteke segurtasun aldetik, hau ez da batere gomendagarria, beraz, pasaitza jartzeare komeni da. Eta edozein pasaitzekin bezala, pasaitza sortzeko garaian ez da gomendatzen datu pertsonalak jartzea, bale? Ez norberarenak, ez familiarenak, ez ezagunenak, bale? Hau da, edozeinek jakin dezaken informazio hori ez ezagun pasaitz bezala erabili, bale? Eta pasaitza sortzeko garaian, maiuskulak, minuskulak, zenbakiak, karaktere bereziak, guztiek kombinatu pasaitz bat sortzeko, bale? Eta 6 digituko arez izan badakigu hori oso eroso dela, baina segurtasun aldetik ez da segurua, beraz pasaitzak ere, ez dakit, 10 digitu inguruan izan dezala gutxienez, bale? Arazoak dauzkagunan ere, egin barreko lehenengo gauza da, routerra, bale, berrarabiarazi. Oda, itzali eta piztu. Baina, itzali eta piztu hau ezin da edonola egin, bale? Batzuetan routerra berrarabesteak arazo bat baino gehiagotik salbatzen gaitu eta intzidentzia edo akatsen baten ondoren internet berreskuratzea ahalbidetzen dugu. Azken aparatu elektroniko guztiak memoria limita bat daukate eta funtzionamenduko prozesu horretan aparatu hauek memoria hauetan informazio bat gordetzen dute. Memoria guztiz betetzen denean, ez da gauka tokirik informazio gehiago gordetzeko eta hortik aurrera aparatuak moteltzen hasten dira. Beraz, noizean behin, routerrak komeni da itzaltzea eta piztea. Eta itzaltzeko eta pizteko prozesu hau horrela egin beharko genuke. Deskonektatu korrontetik, korronte elektrikotik. Zergatik, normalen router hauek kasu askotan badaukate atzealdean botoi bat. Horrekin routerra itzaltzen dugu, baina ez dago zabera. Argindarra jasotzen jarraitzen du, nahiz eta routerra aparatua piztuta ez izan. Beraz, memoriako, esan dezagun ez dela berdina botoitik itzaltzea edo argindarretik deskonektatzea. Honekin jarraituz, urrengo pausoa izango litzateke itxaron segundu batzuko da. Argindarretik deskonektuta gero, segundu batzuk
itxaron beharra daukagu, lehen esan dudan memoria hori ustu ahal izateko. Bale? Ze argindarra jasotzen duen bitartean, naiz eta aparatu itzali eta egon, memoria ez da usten. Bale? Beraz, memoria hori, beteta duen memoria hori ustu ahal izateko, lehenengo argindarretik deskonektatu, eta ondoren segundu batzuk itxaron berriro argindarrerak konektatu baino lehen. Bale? Prozesua bukatzeko, argindarrera konektatuko genuke, berriro aparatua piztuz. Bale? Behin berriro piztuta, segurasko minutu gutxi batzuk beharko ditu guztiz bere interneteko konexioa berreskuratzeko. Bale? Beraz, prozesua izan litzateke, argindarretik kendu, segundu batzuk itxaron lasai egoteko utzi dezagun 21 segundu, bale? Horrekin soberan izan beharko litzateke, berriro argindarrera konektatu eta guztiz amaitzeko, minutu batzuk itxaron routerreko konexio hori berreskuratu ahal izateko. Bale? Routerrak normalean argitxo batzuk izaten ditu, hasiera baten pizten eran bakarrik bat pizten da, ondoren beste guztiak pizten joaten dira, banan-banan. Bale? Routerraren arabera, 4 argi izango ditu, edo bakarrik 2, edo 6, bale? Hor kasuaren arabera, danok router guztiak ez dira berdinak, bale? Beste kasu batzuetan ere, arazoa ez da gure hornitzearena, bale? Beraz, routerra ondo dago, eta kasu horietan oraindik internetak gaizki baldin badoa, bale? Gure sarearen diagnostikoa egitea komeni da. Hau da, guk kontratatzen dugun azkenean zer da? Euskaltel, Movistar eta guzti hauek interneta gure etxeraino bidaltzea. Hori ondo baldin badago, zure etxe barruan gertatzen dena ez da bere arazoa eta hori konpontzen saiatu daitezke, baina normalean ezin dute asko egin, ze hori ja norberaren kasuen arabera, kasu asko izan daitezke eta horrez dira sartuko normalean. Vale? Bueno, gaur egun sistema eragile gehienak, bai Windows eta bai Mac adibidez, izaten dute sistema bat automatikoki interneteko konexioiek aztertzeko eta arazoak bilatzeko. Vale? Hemen pantailan ikus dezakezue Windowsen kasuan, eskuineko botoia, konexioko ikonoan, hau da, azpialdean ordua eta izaten den barra hortan, hor egoten da konexioko ikonotxo bat, beraz, hor eskubiko botoiakin sakatuta, vale? Aukeren artean arazak konpondu sakatu. Horrek prozesu bat hasiko du eta arazoak bilatzen hasiko da. Vale? Macaren kasuan, pixkat komplikatuagoa dela esan dezakegu, pauso gehiago dialako, besterik gabe. Beraz, kasu honetan, aplikazio guztiak itxi, bestela sistema arraketago ez du funtzionatuko, beraz, lehenengo irikitago dauzkagun aplikazio guztiak itxi, ondoren internetera konektatuko aukera hortan, bale? Sakatuko genuke, baina opzioko command tekla hori sakatuta, bale? Bi gauzak batera. Ondoren klik egin sarearen egoeran eta ireki ari gabeko diagnostikoa. Eta bertan hasiko da sistema bilaketa hori egiten, bale? Arazoen bilaketa hori egiten. Azkeneko hau egiteko, honena zalantzari badukazue, YouTubeen bideotxo bat begiratu, bale? Windowsen kasuan eta bai Macen kasuan, sistema eragileen arabera, berritxuaren arabera esan nahi dut, estetikoki aldaketak izan daitezke, aldaketa txikiak izango dira, bale? Baina horrela zalantza gutxiago izango zuen bideo baten ikusita, bale? Bueno, Wi-Fi-eren erabilitako kanal aldatzea. Lehen esan dizuet frekuentzia batzuk erabiltzen direla Wi-Fi-rako, frekuentzia zehatz batzuk, eta frekuentzia horiek nolabait espazio hori banatzen da kanal txiki batzutan informazioa kanal horien bitartez bidali ahal izateko, bale? Kanal horiek aldatu itzazkegu, bale? Eta kanal batean aparatu asko funtzionatzen dute beste kanal batera aldatzen baldin bagara, kanal hori erailpen gutxiago izatea gertatu daiteke eta kasu horretan Wi-Fi hori errendimenduari asko betuko da. Vale? Gure routerraren aririk gabeko kanalak aldatu behar dugu eta trafiko gutxiago duen bat aukeratu. Urrundu routerra interferentzia eragiten ari diren aparaturik edo probatu 5 GHz-eko bandarekin.
gure gailuak bateragarri badira, ez die eragiten 5 GHz-eko maiztasunari bezain beste. Bueno, alde batetik, lehen esan dizuet, bale, frekuentziak ezaugarri ezberdina dauzkate, beraz, hemen aukeratu barrokagu, bale, bideoak eta azkenen lehen esan dizuet informazio asko da, kaso horietan komeni da 5 GHz-eko banda hori erabiltzea, bale, ze gertatzen da, 5 GHz-eko banda hori, distantzia gutxiago bidaiatzen du seinaleak kasu horietan, bale, 2,4 GHz-eko banda horretan seinalea penetrazio handiago dauka, bale, beraz urrutigo iristen da seinale hori. Beraz, kasuaren arabera, egoeraren arabera aukeratu beharko dugu, bale? Herrialde batzutan ere 6 GHz-eko bandan espazio bat badago, router batzuk funtzionatzen dute kasu horrekin, beste askok ez, hor routeraren arabera, bale? Guzti hau aldatzeko, batez ere kanalaren aldatzeko, lehen wifiaren pasaitzarekin gertatzen den bezala, routeraren konfigurazioan sartu beharra daukagu. Pasaitzaz baldin badakigu, bueno, modeloaren arabera, interneten bilatu dezakegu zein den routerren erabiltzailea eta pasaitza, vale? Segurtasun aldetik ez da segurua, vale? Baina normalean jendeak ez ditu datu hauek aldatzen eta teknikoa zeozer konpontzera etorri behar baldin badu, hori guk aldatzen baldin badu eta berak ez badaki, bueno, konponketak lan gehiago emango du eta segurazko guretzako ere galera batzuk ekarriko ditu kasu horietan, bale? Baina, bueno. Errepikagailu bat instalatu, bale? Lehen esan dizuet, seinalea puntu guztietara ez bada iristen, wifiaren seinale hori errepikatzeko aparatu bat jarri dezakegu seinalea urrutigo bidali ahal izateko, bale? Azkenean guk telebistako seinalea gaur egun etxean jasotzen duguna, ez da zuzenean gure etxera iristen. Seinalea urrutitik inguruan dauzkagun mendian dauzkagun antena horietara bidaltzen da, eta mendian dauden antena horiek seinale hori herrialdera berbidaltzen dituzte guk jaso ahal izateko. Bueno, kasu honetan wifiaren seinalearekin antzeko zeozer egin dezakegu. Routerrak seinale nagusia eramaten du eta seinale hori guk nahi dugun puntura iristen ez baldin bada, bidean seinale hori errepikatzen duen aparatu bat jarri dezakegu seinale hori urrutigo bidali ahal izateko, bale? Eta estaldura hori ahonditu ahal izateko. Hala ere, hemen ere badaude teknologia ezberdinak, bale? Bat wifi meshak deitzen dienak izan daitezke, gero beste batzuk ere badaude. Beraz hor, kasuaren arabera aztertu beharko da, ze aukerak dira bueno, onenak edo zeintzuk erabilitzazkegun kasuaren arabera, bale? Ze kasu guztietan ez dira posible. Labur bilduz, bueno, gure Wi-Fi-a deskonektatzeko arrazoi batzuk dira, beste gailu batzuen interferentziak, adibidez, bale? Routerren kokapena, hori ere oso garrantzitsua, gainberotzea, azkenen erabilpen asko ematen baldin badugu, ventilazioko ranurak edo zulotxoak tapatzen baldin baitugu, azkenen aparatua berotu egingo da, eta horrek azkenen aparatuaren normalean aparatu izorratu egiten da erabilpen horrekin, bale? Beraz, aparatori asko berotzen baldin bada, seinale txarra. Eta konektatutako gailu gehiegi edo ISP eta modenarekin aratzak, bale? Baren ere esan dugu. Interneteko wifiko seinale hori 30 aparatu batera, normalen etxean dauzkagun routerrak ez dira gai hori kudeatzeko, bale? Beraz, gauziek kontuan izan, batez ere etxean, domotika asko baldin baukagu, edo telebista asko, telefono asko, tablet asko, ordenagailu asko danak batera konektatzen baldin batugu, arazoak izango dugu gure interneteko konexioarekin, bale? Eta bukatzeko hori, ISP-a edo hornitzailearekin garatzen honezkogu, beraiek arazo ezkatelako, kalean mantendimendua egiten ari delako, edo gurek router hori jartzen diguten router hori zorratu delako, kasu horretan beraien arazoa da, ze normalean hori alokatu egiten dugu, kasu horretan beraiekin harremetan jarri beharko ginateke, zerbitzu teknikoarekin hori konpondu ahal izateko, bale? Bestalde, zure routerraren kokalekuan doikuntza txiki batzuk eginez, oztopo batzuk saiestuz eta trikimailu erraz batzuk aplikatuz,
gure wifi seinalea nabarmen hobetu daiteke, bale? Hobekuntza horiek edo trikimoia zentzira, wifiko frekuentzia banda hori behar bezala aukeratu, ahal bada wifiko kanala aldatu, bale? Batez ere hori. Eta routerra, nagusiena, routerra behar den tokian jarri. Ez dezagun kaxa baten barruan sartu, ez da armairu baten barruan sartu, ze azkenen horri suposatzen du inguruan gertu ja oztopo bat badokala eta hortik kanpo seguru oztopo gehiago dauzkala. Beraz, seinaleari ez digu favorerik egiten horrelako instalazioarekin, bale? Beraz, gauza horiek kontuan izan wifiarekin. Bueno, mila esker gaurkoan gure hitzaldia ikusteagatik, ikusten duan zalantzarik ez daukazute, beraz hemen utziko dugu, badakizu astero gai berri bat lantzen dugula, kasu honetan wifiaren inguruan tokatzen zen, baina laster gai berriak landuko ditugu, bale? Inteligentzia artifizialaren inguruan hitz egingo dugu hurrengo hilabetean, Web 3 inguruan ere bai, konputazionara inguruan ere bai, bale? Beraz, landuko ditugun gaien arabera zalantzak baldin bozkazu, badakizu kazetaguneko webunean, hurrengo hitzaldiak kontsultatu ditzazkezutela eta hurrengo hitzaldi baten ikustea espero dugu, bale? Mila esker eta hurrengora arte. Agur!